Beno, teknologiarako kompetentzian landu duguna praktikan jartzeko, erabil dugu lur globoa, bai? Lur globoa, tiririn, non zauz hemen, bale? Scroll, bai? Zaguaren gurpilarekin, arrastratu eta askatu, scroll, mugitu, suabe-suabe, bai? Ikusteko non dauden hiriak, non gauden gu, bai? Ikusteko, pues eso, ikasi duguna oso praktikagarria dela. Bai, gero, Gcomprisen ikusi duguna, baina beste aplikazio pilo bat dituzue. Adibidez, uraren zikloa ikasteko, edo kanal bat nola erabiltzen den ikasteko, bai? Edo itxaspek, bai, edo itxaspekoan erabiltzen den, kanala, pues eraman behar dugu tux alde batetik bestera, bai? Beraz, hau da, manejatu behar ditugu esklusak, bai? Bueno, gero, itxaspeko baten tankeak nola erabiltzen diren, bai? Control Alt D, eta megainan izango gara berriro. Bai, gero bideoak ikusteko, esan nizuen interneta ez dugula izango, bai? Beraz, bideoak ikusteko, irakasleen ordenagailuan deskargatu egin behar ditugu bideoak, eta pendrive batekin ikasleen ordenagailuetara eramango ditugu bideoak. Bai, nola deskargatzen dira bideoak YouTubetik? Bueno, igual ezagutzen duzu eraren bat, nik uste dut errezena dela, bai, hau da bidea, aurretik, YouTube itzaren aurretik SS jarriko dugu, bai, vbikoitza.ss intro, bai, eta hemen eskatzen digu jartzeko, normalean bera bakarrik egiten du, baina, a ber, atxera pizka bat, bai, kopiatuko dugu URL-a, Control C, bai, hemen esaten diogu SS, bai, baina, eta hemen itxatxi. Bai, download. Bai, normalean igual iragarkiren bat irekiko du, bai, baina hemen egiten badugu, hau da bideoa, eskumako botoia, gorde bideoa honela, bai, bai, esan diogu deskargatzeko izen horrekin eta maigenean, beraz, tiririn, video playback, hemen daukagu bideoa, guazen komunera, bai, nik uste dut hori dela era errezena.